Xabiertxoren bitartez, itxiko dugu, hemen hasi dugun bidea, eta egingo dugu 20. mendeko Euskal Herriaren historiaren jarraipen bat. Ez dakit ondo entzuten da? Xabiertxo Euskal kulturaren Fenix hegazti bezala kalifikatu dut. 2025 urte honetan, 100. urte horrena bete berri du Xabiertxok. Liburu berezia da oso. Euskeraz irakurtzen ikasteko 20. mendeko libururik garrantzitsuena da zalantzari. Haur irakurketarako enziklopedia txiki hori ondoko hainbat neska mutil belaunaldik erabili eta maitatu izan dute 50 urtean baino gehiagoan. 20ko urteetako hamarkadatik 20. mendeko 70 urteetako amaiera arte eta irakasle eta ikasleen ikasleen bihotzean geratu da betirako. Gainera, nazioarteko aitorpena ere izan du. Gazte liburuaren nazioarteko erakundearen ohorezko zerrendan txertatu baitzuten 1979an Nazio Batuen Haurrentzako nazioarteko urtearen ekitaldien baitan eta Bolonian eman zioten Xabiertxori aitortza garrantzitsu hori. Bestalde, duela 10 urte, 2015ean, liburuaren 80. urteurrenean, Eusko Legebiltzarrak eta Sancho El Sabio Fundazioak gure Xabiertxo erakusketa ibiltariarekin Xabiertxori haren egileei eta bere erabilera posible egin zuten gizon emakumei zor zitzaien omenaldia eta aintzatespena eskaini zieten. Baina, zalantzari gabe, Xabiertxo daukan aitorpenik handiena hainbat belaunaldietako milaka eta milaka neska mutilen euskaldunen maitasuna izan da. Ixaka López Mendizabalen lanaren eta txikiren irudi grafikoaren bidez ikasi baitzuten irakurtzen eta mundua ikusten, mundua berea egiten. Eta horrekin batera, Xabiertxo berea egin zuten. Xabiertxo umei euskeraz irakurtzen erakusteko idaztia, halaxe definitzen du bere burua liburuak, enziklopedia grafiko txiki bat da. Ixaka López Mendizabalen emaitza da, haren baita liburuaren egiletza. Hori hala izanik, esan dezakegu Xabiertxok beste aita bat ere bat izan zuela, txiki, Jon Zabalo Bailarin, Xabiertxoren irudi grafikoaren arduraduna. Liburuaren azala, halaber, barruan biltzen duenaren alegoria bikaina da. Azal horretan irakurle txiki bat ikusten da, Xabiertxo, zeina liburu bat irakurtzen ari den, eta liburuaren azalean irakurle txiki bat ageri da, Xabiertxo bera, eta horrela behin eta berriz. Irudi joko horrekin, txikik, liburuaren edukia ilustratzen eta irudikatzen du. Irakurleengan etorkizuneko irakurketa amaigabeak sustatzeko liburu magiko bat da. Xabiertxo premia baten ondorio gisa etorri zen mundura. Euskeraz ikasteko irakaskuntzarako eta prestakuntzarako materialak alegia. Euskara irakaskuntzarako hizkuntza izatera iritsi zen unean, hain justu, eta horrekin lotua geratu zen betirako. Euskal kultur pizkundearen fruitua da, Euskal pizkundea esaten diogun horren emaitza da, eta bere historia Euskal Herriaren 20. mendeko historiarekin uztartzen da. Xabiertxoren historia 1923an hasi zen. Ixakaren eta txikiren lana saritu egin zuen 1923an Euskal Herriaren alde elkarteak euskalgintzarako materialei buruzko deialdia. Saria etzen nola nahikoa, 500 pezeta. 500 pezeta 1923koak, orduan dirutza bat. Donostiako udalak emana. Saritutako lanaren egilea gainera egile eskubide guztiak gordetzen zituen, baina Donostiako udalak bere eskoletako behar zituen liburuaren aleak inprimatzeko eta zabaltzeko aukera zuen. Xabiertxok hitzik gabe utzi zuen epaimahaia. Eta horrek epaimahaiaren hitza dira. Lan honetan euskara garbia eta xumea aurkitzen du. Oso egokia aurrentzat, gai eta testuen mailakatzeak errezenetik zailagoak diren eta ahalegin handiagoa eskatzen duten beste batzuetara, ondo atsegin eta askotarikoa, liburu atsegin eta interesgarria bihurtzen duena.
Hogeiko urteetako Europar pedagogia abanguardiarekin batekinik, Xabiertxok enziklopedia txiki baten moduan funtzionatzen du. Testu bilduma bat, neskamutila prestatzeko eta hezteko eta irakurleak sustatzeko ipuin batzuen bitartez. Prestakuntza da inondik ere liburu honen egitekoa. Belaunaldi hartan ohikoa zen ikuspegi kristau eta humanistatik, 15 lerro baino gutxiagoko irakur laburrez osatua dago, eta ez da kasualitatea jangoikoa izatea lehen gaia. Eta ondoren protagonistak aurkezten ditu. Xabiertxo mutil koskorra eta haren ondoan bere arreba Iziartxo. Sendia, ohitura onak, begirunea eta aurre gurasoekiko eta haiek seme-alabekiko dituzten betebeharrak, giza soin edo gorputza eta zentzumenak, izadea eta gizartea, baserri bizitza eta tradizioak bai, eta beste alde batetik gizarte modernoa ere. Mundua eta Euskal Herria, bere garaian benetan modernoa zen pentsamolde pedagogiko batetik, erakusten dira eta aurkezten dira. Xabiertxok 2 urte behar izan zituen saria jaso zuenetik 1925 argitaratu zen arte. Isaka López Mendizabalek Eusko Ikaskuntzaren laguntza izan zuen horretarako argitarpena babestu baitzuen. Eta Xabiertxo orduko haurren legez bere etxean jaio zen. Eta ezen izan etxe hartan urte horretan jaiotako ume bakarra. Lehen aldiz, 1925 argitaratu zelarik, Xabiertxoren lehen argitaraldiko eskaintzan hau idatzi zuen Isaka López Mendizabalek. Nere seme Xabiertxori. Liburua argitaratu zen urte berean jaio baitzen Xabier López Mendizabal Olano, Isakaren eta Antonia Olano Mujikaren seme zaharrena. Bigarren argitaralditik aurrera, haurrentzako irakurketa liburuaren eskaintza oharra Xabiertxo nere semeari bihurtu zen. Literatur lan oro seme alabatzat sentitzen omen du egileak. Xabiertxoren kasuan hori egia zen. Are gehiago, haur irakurketarako enziklopedia txikiak mundua erakusten zien umei bi pertsonaien gainean oinarrituta. Bi anaia arreben arabera. Xabiertxoren eta Iziartxoren arabera. Isaka eta Antonia senar-emazteak 3 seme-alaba izan zituzten. Isaka, Izaskun eta Isiar. Xabiertxoren lehen argitaldaria Primo de Riveraren diktadura garaian gauzatu zen. Tolosako López Mendizabal boldiztegian. Artean, bere aita Eusebio López gidatzen zuen lehen argitaldaria ura soila izan zen, garaikoa behar bada, abagune politikoengatik eta hark euskal gizartean ere egiten zuen mugengatik. 1932 urtean izan zen bigarren argitaldaria. Xabiertxoren arrakastak tirada azkar agortu zen eta ikastolen behar izanak gero eta handiagoak zirela eta Isaka López Mendizabalen bigarren argitaldaria atera zuen 1932an. Ordurako, Isaka argitaletxearen buru zen, bere aita 1929an hil zenetik. López Mendizabal argitaletxea bigarren errepublikako aldi osoan euskeraren eremuko argitalpen erreferentzia nagusia bihurtu zen. Handik argitaratzen ziren aldi hartan ikastolen prestakuntzaren beharrizanak hornitzeko ikasmaterial gehienak. Euskaltzaleak ikastolak irekiz joan ziren hainbat tokitan, eta 1936an Euskal Herri osoan 40 ikastoletik gora ziren. Tolosa, Donostia, Bilbo, Gernika, Iruñea, Lizarra, Elizondo, eta bar, eta bar. Mila 1932ko argitalpena Errepublika garaian inprimatu zen,
euskal kultur pizkundearen loraldian eta berritasunak eta hobekuntzak zeuzkan bere diseinuan, azaletik hasita. Lehenengo argitaldaria ondo gorrian egina zegoen, bigarrena berrez ondo berdean. Txikiren marrazki berriak Xabiertxo lirainago bat aurkezten zuten, eta are modernogo bat. Argitaldari berriak beste berritasun batzuk ere bazituen, hala nola marrazki handiagoak barrualdean. Azken batean, bersio koloretsuagoa eta erakargarriagoa bat zen, eta hurrengo Xabiertxoren argitaldari guztien eredu bihurtuko da. 1936ko uztailaren 18an, personen eta gizarte oso baten bizitza aldatu zen. Nekez sumatu zezaketen zer etorkien gainera, Tolosako ikastolako neska mutil eta andereñoek urte hartako udako oporraldien hasiera egunean, 1936ko uztailaren 15ean, Jesus Elosegiren objektiboak gelan eta ikastolako atean fotografiatu zituenean. 3 aste baino lehen, 1936an, abuztuaren 11an, arratsaldean, liburu txondor bat sutan zen Tolosan. Tolosako plaza zaharrean, udaletxearen aurrean. Frankistek, zeinek Tolosa hartu berria zuten, López Mendizabal argitaletxea arpilatzen ari ziren. Makinak, liburuak, altzariak eta tresnak dena banatu zuten res nullius balira bezala, esan zuen Andres Irujok. Eta liburu gehientsuenak pilatu eta erren zituzten. Xabiertxo ere herriko plazaren erdian sumetan errezuten. Udaletxeko plazan sutan zegoen liburu txondorra bereziki handia zen. Ezen gutxiagorako. Isaka López Mendizabal idazle inprimatzaile eta argitaratzailearen liburu personalak eta argitalpen funtsa baitzen. Liburu baliosuenak lapurtu egin zizkioten eta besteak sutara. Baina plazako txondorrean bakarrik zati txiki bat errezuten. Tolosako udaletxeko galdarak pizten zirenean Isakaren liburuekin zebatu izan ziren hainbat eta hainbat urtetan. Tolosako udaleko aguazil batek 40 urte geroago Xabier López Mendizabali aitortu zionez. Bazirudien madarikazio bat zuela López Mendizabal moldiztegiak. Frantsesen kontrako gerran jatorrizko inprimategia konfiskatu egin zuten Josep Napoleon, Pepe Botella erregearen indarrek. Lehenengo gerra karlistan, 7 urtetako gerran, karlistek errezuten. Bigarren gerra karlistan, giriek, liberalek, espoliatu zuten. Eta frankistak berriz arpilatu zuten, 3. aldiz, 1936. Eladio Esparza, Diario de Navarrako zuzendari ordeak, kontatu zuen nola hartu zuten Tolosa frankistek. Altxatuen bozeramaile nagusia zen egunkari nafarrearen lehen orrialdean. Erreketa, abuztuaren 11ako arratsaldean izan zen. Hiria hartu eta ordu gutxietara. A las 5 de la tarde llegábamos a Tolosa, sin haber registrado el más pequeño incidente en todo el trayecto. Kazetari nafarrak bertatik bertara ikusi zuen nola erreketeek errez dituzten Isaka López Mendizabalen liburuak. Fuego purificador, deitu zuen. En mitad de la plaza ardía una hoguera. Eran los libros de una escuela laica. Aquel montón de cenizas, aquella fiebre tenua de humo, aquella lluvia persistente, daban una significación evocadora y de gran rango espiritual. Bien empieza la nueva vida, Tolosa, quemando las raíces funestas de todo este horrible mal y diabólico. 1937 otsailaren batean, Bizkaiko zati handi bat oraindik ere Eusko Jaurlaritzaren mende zegoenean, Jose Maria Arellano Igea frankistak, bere burua Gipuzkoako eta Bizkaiko gobernadore nagusitzat hartzen zuena, Euskal liburuak liburutegi eta eskoletatik xautzeko agindua eman zuen. Xabiertxo, euskarazko liburu ia guztiekin batera, xautu egin zuten liburutegi eta ikastetxeetatik. Euskara
eta euskal kultura debekatuak ziren bere etxean. Ikastolek ere Xabiertxoren patu bera jason zuten. Liburuak bezala, frankistek ikastola kondenatu zituzten. Hilabete batzuen buruan guztiak itxita eta debekatuta zeuden. Sustatzaileetako batzuk armetatik pasa zituzten. Aitzol izan zen horren paradigma. Eta jazarriak izan ziren eta ies arazi egin zieten irakaslei, andereño guztiaiei. Batzuetan espetxeratu eta asko publikoki iraindu eta jazarri ilea zeroa moztu eta errizeno olioa adaran hasi zieten Euskadiko plaza eta kaleetan. Zer egin? Mila 1928ko azaroaren 15ean Asturias itsasontzian Buenos Airesera iritsi zen Euskadiko Jaurlaritzaren ordezkaritza. Agirre lehendakariak bidali zuen ordezkaritza hori. Argentinako Errepublikan bizi ziren euskotarren eta euskotarren ondorengoen laguntza erakartzeko eta euskal jatorriko argentinarren batasuna indartzen saiatzeko desberdintasun politikoen gainetik ura euskaldunen babesean bilakatu zitezen. Eusko Jaurlaritzak Argentinara Nueva Yorkekin batera Ameriketako jarduteko base nagusia bihurtu nahi zuen. Horretarako, Agirre lehendakariak bereziki sendoa zen ordezkaritza bat bidali zuen Argentinako Errepublikara. Ramon Aldasoro Galartza Euskadiko Jaurlaritzako sailburu tolosarra buru zuela, beste tolosar bat, Isaka López Mendizabal berarekin, eta Santiago Kuntxillos eta Pablo Artxanko Napar, bi tolosar eta bi Napar. Euskal ordezkaritzaren emaitzak ezin emankorragoak izan ziren. Lehen hartu emanetatik hilabete gutxi batzuetara, 1929ko hasieran Liga de Amigos de los Vascos delakoa sortu zuten. 1929ko maiatzaren 10ean argitaratu zen Euskodeia, La Voz de los Vascos en América aldizkariaren lehen zenbakia. Eusko Jaurlaritzaren Argentiniko ordezkaritzak atera zuen Euskaldunen Lagunen Nazioarteko Ligaren lege babesean. Argentinako aldizkaria, Euskadiko Jaurlaritzaren bozeramaile ez ofiziala eta Euskaldunen ahotsa bilakatu zen. Buenos Airesen sortutako aldizkaria, Isaka López Mendizabal izan zuen lehen zuzendaria. Euskodeia 1975 urtera arte, Franco hil ondoren arte, argitaratu zen. Euskal Argentinar erkidegoa pizgarritze aldera 1929ko abuztuaren 30ean Euskal Immigrazioaren aldeko komitea eratu zen. Euskal Jatorriko Argentinar herritarrez talde bat esangura batek osatua. 1940ko urtarrilaren 20ean Ortiz lehendakariaren dekretuarekin Argentinak baimendu zuen permitir el ingreso al país de inmigrantes vascos residentes en España o Francia con la documentación que posean y bajo la garantía moral y material en cada caso del Comité Pro Inmigración Vasca. 1941 eta 43 urte bitartean, Peron agintera iritsi zen arte, ordu moztu zen, atea zabalik izan zen Argentinan euskal immigrazioarentzat. Eta dekretuari esker, euskal ieslari ugari iritsi zen Argentinako Errepublikara, 3.000 inguru. Eta hori, Bigarren Mundu Gerraren garairik ilunenean. Immigrazio dekretuari esker iritsi ziren Argentinara Antonio Olano musika eta bere 3 seme-alabak Xavier, Izaskun eta Ixiar. Emazte eta seme-alabak Isakarekin berriz elkartu ziren Buenos Airesen 1940ko abenduaren 12ean. Isaka López Mendizabalek ikusi zuen nola xautu zuten bere liburutegia eta nola erre zuten argitalpen funtsa. Idazle inprimatzaile eta kultur sortzailea izanik, Isaka beste argitaletxe bat jarri zuen martxan Buenos Airesen erbestean mundu gerra garaian. Dena kontra zutela,
Isaka López Mendizabalek eta Andres Irujok ekin argitaletxearen abentura ekin zioten 1951. Eusko-Deiak honako argibide hau argitaratu zuen 1951 abenduaren 20an, bere zenbakian. Ante la necesidad de que se está notando desde hace algún tiempo, la editorial vasca Ekin ha decidido publicar una serie de libros sobre diferentes temas relacionados con el País Vasco, constituyendo su conjunto lo que llamaremos Biblioteca de Cultura Vasca. Euskal Herria okupatua eta mundua gerran zegoen unean sortu zen Ekin Euskal Argitaletxea, Euskal hizkuntza eta kulturaren babesleku eta edapeneko zubia izango zen. Xabiertxo bere aita Isakarekin egin zuen Ameriketako abentura. Are Ekin argitaletxea sortu baino lehen, López Mendizabalek Xabiertxoren argitaldari berri bat jarri zuen martxan. Liburu eder honen 3. argitaldaria ezen izan aurreko biak izan ziren bezain zailua. Zuri beltzean argitaratu zen eta jatorrizko azalaren ordez txikiren beste irudi bat zekarren. Xabiertxo liburu bat irakurtzen. 1951ko martxoaren 30ean Eusko-Deiak Xabiertxoren berrargitarrepena iragarri zuen eta lehenengo emanaldia aldizkaria Egalaren bertan argitaratu zuen gilatu inatzeko eta ondorengo hostelanak errazteko. Xabiertxoren 3. argitaldariaren fitxak zehazten du hori. Nola egina zen Argentinan, Eusko-Deiak egina eta 1951an argitaratua. Xabiertxok Argentinar argitaldarian zuribeltzean argitaratu zen, eta bukaeran ohikoenak diren hitzen izendegi bat ere badago testua itzultzen laguntzen duena. Gainea badu berezitasun bat, eta da erresago inprimatzeko tildedun RA eta LA errotatiban eta inprentan erreproduzitzeko saltasuna zirela medio, R bikoitzarekin eta L bikoitzarekin ordezkatu zirela R eta L egiteko. Xabiertxo berriro Buenos Airesen berrargitaratu zen 1953an berriro. Liburu formatuan kasu honetan. Eusko-Deia la voz de los vascos en Amerika egindako maketazioen gainean. Isaka López Mendizabal, Sebastián Naborrorturen laguntza eduki zuen ura inprimatzeko. Fitxa teknikoak hau adierazten du. 3. argitaraldi hau, Buenos Aireseko euskotarren aldeko alkartasunak eta Eusko-Deiak egina da. Interpretatu daiteke Ekin argitaletxearen bildumaren parte dela, halakotzat iragarri zen Eusko-Deian, naiz eta lan horren ez daukan argitaletxeari buruzko inolako aipamenik. Fitxan azaltzen da 1951an argitaratua. Beraz, Xabiertxoren 3. eta 4. argitaldariak Ameriketan askatasun lurrean atera ziren, Ipar eta Hego Euskal Herrian askatasuna desagertua zen unean. Baina oso urte gutxiren buruan, irakurketa liburua Euskal Herrira bueltatu zen. Euskadien ezkutuan eta sekreturik handienean sartzen ari ziren ikastola klandestinoetatik. Egia da, ez hitzaiola inoiz utzi irakurketa liburu hori erabiltzeari Euskal Herri kontinentalean bazen ere. Elbira Zipitriaren biografiak esaten digu, lehenengo ikastoletako handeneño hura 1928an hasi zela eskolak ematen Donostiako Koruko Andramari ikastolan, eta gerraren hasieran iparraldean hartu zuela babesa. Labandiendarrekin bizi izan zen Saran eta Lapurtar herri hartan etxe ikastolan lana egin zuen hemendik joandako sendien aurrekin. Frantsesa ongi ikasteko aprobetxatu zuen eta bere aizpa mojarekin eta beste irakasle batzuekin harreman sakona zuen ezkero, frantziar metodo pedagogiko aurrerakoiak bereganatu zituen.
Hango urteak egin ondoren Donostiara itzuli zen eta Arriola sendagilearen etxean eberrekin zion bere lan pedagogikoari, 1952. Handik urtebetera, Goenagatarren etxera igaro behar izan zuen, ikasleen kopurua toki handiagoak exigitzen bazuen. Zipitriak, Xabiertxo bere irakaskuntza metodoaren gakoa bilakatu zuen, Karmeles Nalek adirazi moduan. Bere eskola, Elbirarena, dinamikoa zen eta oso aktiboa. Matematikak adibidez, era aurrerakoi batean ematen zituen. Elbirak lehenez matematikak egungo gauzekin, hau da, lehendabizi zen gauza logikoa eta gero erasten zion abstrakzioa eta teoria. Bere material guztia hori zen, txotxak, potxokak edo kanikak, arkatz gorria eta urdinak, dibujoko blokea eta Xabiertxo. Xabiertxoren 5. argitaldaria klandestinoa izan zen, eta ia ezinezkoa da nabarmentzen eta bereizten 1932ko argitalpenetik. 1931an argitaratu zuen Maritxu Barriola Irigoyenek eta sekreturik handienean inprimatu zen Donostiako Álvarez Iraola litografian. Miren Karmele Mitxelenak, lehenengo ikastoletako andereño batek gogoan zuen Xabiertxo behin eta berriro erabiltzen zutela. Oso aukera txikia zen guretzat. Eta guretzat zerbait betxia zen, Isaka López Mendizabalen Xabiertxo zen. Gai guztiak ukitzen zituen liburuxka genuen. Enziklopedia txiki bat bezalakoa zen, baina ale gutxi ziren eta ez zegoen berargitartzerik, legalki gutxienez. Sortzen ari ziren ikastolak agortuak zituzten sugarretatik salbatuak zirenen izakinak eta ale gehiagorekin premia ikusirik Maritxu Barriolak ordurako euskarazko beste liburu batzuk klandestinoki argitaratzeaz arduratutakoa Xabiertxoren berargitalpena sustatu zuen. Isaka López Mendizabalen baimenarekin eta horretarako Miguel Álvarez Iraolarekin harremanetan jarri zen Maritxu eta hark inprimatu zuen liburua isilean Donostiako bere litografia lantegian. Xabiertxoaren argitaldari berria egiteko xehetasun txikietaraino errepikatu zen 1932ko argitalpena eta harekin mimetizatu zen halabeharrez prohibizioa genditzeko. Urte eta urtetan egin ziren Xabiertxoren ale berriak, zenbat ote. Bide klandestino hau erabilita. Honekin hornitu ziren ikastoletako umeak, andereñoak isilean baliatzen zituzten, eta barriolatarrak Donostiako Garibai kalean zapata dendan erosten zituen izkutuan, 20 peseta pagatzen zen liburu egina ahal izateko. 7. argitaldaria Xabiertxo Bizkaieraz da. Izen, apurka ikastolen mugimendu klandestino ura indarrez hartuz joan zen, eta geografikoki eta are sektorialki edatuz. 8 urte igaro ziren Xabiertxoren argitalpen klandestinoa egin zenetik eta 1989an beste berargitalpen bat egin zen arte. Karmeldarren kapa babespean sortu zen argitalpen hau. Karmel aldizkariaren ardurapean egin zen. 6. argitalderia separata moduan aurkeztu zen eta Xabiertxoren 4. argitaldi gisa zenbaturik agertu zen. Fastikulo grabatuak ziren aldizkariarekin batera publikatzen zirenak. Eta zergatik horrela, gisa horretan salbatzen zalako zentsura. Kontrol askoz txikiagoa zegoen aldizkarien separatatan zentsura liburuen publikazioetan baino. Xabiertxoren berriaren berezitasuna da Euskal Herriko, Mendebaldeko, Bizkaian eta Gipuzkoako eta Arabar Ibar mugakideetako euskarara prestatu zela. Berba bizkaieraz egiten du berba, Xabiertxo. Horrek euskarara egokituta dago, Santi Onaindia Baseta, Aita Karmendarra izan zen testuaren bertsioaren egilea, naiz eta egiletza ez den ageri inungo aipamenetan. Liburu zuri beltzean inprimatu zen, 1953an Argentinan egin zen argitalpenaren moduan.
Hori bai, koloretako azala gehitu zitzaion, eta ez datorrena bat lehenagoko azalekin, baizik eta marrazki guztiz berri bat da. Geroxeago esplikatuko dugu nondik nora datorren. Geroxeago, zeren hurrengo argitalpena baita ere Bizkaian eman zen, 7. argitaldaria Xabiertxo Bizkaieraz izan zen. Izen horrekin, eta 1975an Bilbon jaio zen, baimen guztiekin, behar diren baimenganagaz. Lege gordailua, Grafikaz Bilbao. Xabiertxok berriro ere frankisten zentsura zurruna gainditu zuen. Naiz horretarako Euskal Herriaren mapa argitalpen honetatik kendu behar izan zen. Karmelek argitaratu zuen Xabiertxoren berrargitalpenean gertatu zen bezala, eta horren maketan oinarrituta, azaltzen da Euskal Herriaren erreferentzia testuan, baino mapa kendu behar izan zuten. Orain bai, Karmeldarren argitalpenean ez bezala, azalean eta izenburuan argi geratzen da Xabiertxoren bizkaierazko bersio badela. Egiletza gainera berari jasotzen da. Aita ona handia da egokitzapenaren egilea. Bizkaieraz, Xabiertxo Bizkaieraz lehen argitalpeari gisa agertzen da. Bigarren honetan ere, ez da aipatzen nor den liburuaren azalaren sortzailea. Dena den, Karmelen argi ikusi daiteke zeinena den. Baieztatu dezakegu Jose Antonio Retolazaren lana dela, bi argitalpenetik osorik koloreztutan marraztutako Xabier txikia urtebete geroago jaioko den kilikili personaiaren eta mugimenduaren aurrekaria da. López Mendizabal Olano sendia, Isaka eta Antonia eta haien seme alabak Xabier Izaskun eta Isiar 1976an itzuli zen Euskadira eta beraiekin bueltatu zen Xabiertxo etxera. Isakak eta haren seme Xabierrek egin zuten 1977an argitalari berria. Xabier López Mendizabal argitaletxearen buru zela. Kateko 8. da, eta López Mendizabalenean egiten zen 3. Eta hala agertzen da zenbaketiotan. Xabiertxo bere errautxetatik berpiztu zuten Tolosan 1982ko argitaldaria jarraituz. Artean, López Mendizabal argitaletxea eratzeko denborari gabe argitaldari berria egiteko 1951an argitalpen klandestinoa albideratu zuen inprimategi berera jo zuten, Hijos de Álvarez Iraola. Itxura denez, ezen erreza izan, 1977an frankisten zentsura gainditzea, baina Isakak eta Xabierrek lortu zuten, bitxikeri moduan. Gaur egun Aberen liburutegian gordetzen den liburu alea, zentsurak pasatu zuena bera da. Lehen orrialdean duen zigiluak erakusten duen moduan. 1980an Eusko Jaurlaritzak abe sortu zuenean, erakundeak zentsura ohiak erabiltzen zuen egoitza, Donostiako Handia Amairuko egoitza izan zuen lehendabizikoa. Isakak ez zuen ezagu, barruko orrialdetan txikiren jatorrizko marrazkiak berriro berrerrituratu zen, eta naiz eta kolore bakarrik. Bederatzigarren argitalpena, Isaka López Mendizabal artean bizirik zela gertatu zen. Eta ordun ezagutu zuen beak Xabiertxoren aitorpena. Liburuaren 9. argitaldaria aitari omenaldi gisa planteatu zuen Xabier López Mendizabalek, eta 1963an atera zen. Xabiertxoren 4. argitaldaria deritzan. Hala zenbaturik agertzen da liburuan. Isakaren omenaldiko Xabiertxo honek zabalkunde handia izan zuen herrian.
Naiz eta ez zien erantzuten Euskaltzaindia garatu zuen Euskara Batuaren estandar ortografikoari. Izan ere, hezkuntzan erabiltzen ziren metodo berriek eta euskarazko ikasmaterialek bitxikeria erakargarri bat bihurtu zuten Xabiertxo hori. 1979an, Xabiertxoren 10. argitaldaria haurrentzako nazioarteko urtearen baitan izan zuen, eta nazioarteko aitortzak eragin zuen. Aitorpenaren ondorioz, Xabiertxoren beste berargitalpen bat egin zuen López Mendizabal lehen argitaletxearen eskutik. Xaka López Mendizabal 1977an, otsailaren 27an zehatzago, hiltzen. Tolosako bere jaiotetxean, Ballastegienean. Hantxe jaio zen bera eta familik moldiztegia eta han eduki zuen ere. Ixakak ez zuen ezagutu beraz, gazte liburuaren nazioarteko erakundeak ohorezko zerrendan txertatu zutela Xabiertxo eta Boloniako azokan erakutsi 1979an gertatu zen hori. Nazio Batuen haurtzarorako nazioarteko urtearen baita. Eta une horretan Xabiertxo haur liburuen Olimpora goratu zuten. Xabiertxoren argitalpen berria azal biguinez aurkeztu zen eta Nazio Batuen haurtzaroko urtean jasotako nazioarteko sariaren aipamena oharra inprimatua du azalean. 2003an gertatu zen Xabiertxoren azken argitalpena. 21. mendean gertatutakoa. Andoaingo Abarka argitaletxeak argitaratu zuen berriro Xabiertxo. Sarreran argitaletxearen oharra eta Xabier López Mendizabalen Olanoren hitzaurrearekin. Hau da, Xabiertxok ezagutu duen 11. aldia edo 11. bizitza. 2015 urtean gara, 100 urte bete ditu Xabiertxok, eta jaio zen garaian bezain bizi jarraitzen du. Ikasgai ugari eskaintzen dizkigu Xabiertxok, batekin geratzekotan, alkartasuna indarra da izenekoa aukeratuko duke. Zera dio, ipuntxo horrek. Nekazari batek seme-alaba asko zituen, baino gehienetan beren artean hasarri izaten ziren. Behin eta berriz, honela bizitzea beretzat kaltegarria zela esan arren, egunero iskanbilan bat izaten zuten. Batean, aitak guztiak bildu eta arbazta sorta bat eskuetan hartu eta honela esan zien. Ikusten aldituzue arbazta horiek. Bat banaka hausten oso errezak dira. Ikusi ezazue zeuek ere. Baina guztiak elkartuta sorta bat egiten baduzuek, nork hautsi. Zeuek ere guztiok elkartzen bazarete, elkarri lagunduaz sendo izango zarete. Baina banakatu ezkero, laster galduko zarete. Elkartasuna indarra da. Izan hau beti dugu. Nire uste apalean, hau da, Xabiertxoren ibilbideak, liburua berak, bere gileak eta Xabiertxo bere egin zuten milaka gizon emakume eta belaunaldiek erakutsi digutena. Ez dezagun ahaztu.